bertatik, Mondragon Unibertsitateko Uesi Fakultatetik nator, horre sorguneak izeneko ikertegi bat daukagu, horreko euskal kulturaren inguruko euskara euskal kulturaren adira izan, eta gero euskal kultur nintzaren transmisio izeneko gradondor bat ematen dugu, kontaneko dialogaren edizioan. Eta, bueno, hemen Gipuzkoako ez hori biturekin, bezik eta horrekoan baino berekin enkargatutako ikerketa baten ondorioak ego, uste dute batez ere horretaz edo hitz egiteko deitu diutela. Eta horri helduko diote saioaren amaieran. Eta aurretik, ba, ponentzietan eta puntu bat edo beste ipatu niko nituzke, eta hor bat egote sorguniakeko ondorio kintaz erikusia duketan amaikorat problematizatuko edo den ponentzietan ikusi ez ditudan hainbat gai edo bai bat edo beste edo zehar kamean kalertzen dira, baina nire ustez zentralago edo ikusten ditugunak. Hori guztia hemen gobernan artean, ez da foro honetan. Beste foro batean berente, zerbente beste kontu batzuk aipatu beharko dituzke. Horren, euskal kultura helburua da, edo euskal estatua da helburua. Badagoan planteatzerik, euskal nazio linguistiko-kulturala da helburua, eta horretarako euskal estatua da koiunturala eta bitarteko, edo euskal estatua helburu izanik euskal kultura bitarteko orain eta bitarteko gero. Gure prismatik nazio linguistiko-kulturala da onaino ekarri gaituena bat, eta aurrerantzean ere izango bagara horrek sartuko gaitu ez da. Beraz bai gure gandoa ondokoaren zentralitatea, bai gure ikerketako zentralitatea beti hortxe jartzen dugu ez da. Eta sumatzen dugu, zer politikoetan banatuta dagoen jenteak ere sinergiak eta makimela kontu honetan jarri dituelako dela gauden lehuguan izan. Horan, alde horretatik, eta afektibo eta efektibo ibili gara ez da, baina ikustea inguruko motivazio nahi dago kienean. Eta bilin atzaipen ere buduari galtezka, ez da, eta zui gulen, independentzia di dago kienean, zuzer zara. Afektibo ki, por supuesto, oso bertu nago independentzia di. Aldarrikatu behar denean, toilekatu behar denean, erraietatik ateratzen zait, ez da. Ezer lortuko espagero ere, eta nire izinean ari, ez ez orgunean izenean kasuanetan, independentzia nahi dut, Irlanda bihurtzeko ere. Edo Espainiatik aparte, kuarentena bat egotea, Josia Turmendik esaten zigur moduan, zi izenpetuko nuke dut, orain txibertan. Ulertzen zait, ze hemen dira horrela, estatuaren efektibotasunaz egingo dituan kritikak, ba, bueno, apur bat egon du ulertuak izan ditezen, eta? Ulertzen dago. Beraz, afektiboki oso gertu nago independentziatik, euskal estatutik, euskal estatuaren berehalakotasunetik efektiboki ez nago horren gertu, zigarrari bali bazaitu ez. Eta zaitu, mesakotxo bat bentzete, problematizatzen edo, eta? Baneukan, hemen, ikusi, ponentzietan ikusiak hain bago zein interes berri aipatzeko zera, denbora horrek tamago zei bestela eta ez dute hirurogeita hamar puntua. Ekarpenetan, hainbeste aipatzen ez diren kontuei buruz. Batetik, balizko euskal estatuak euskara eta euskal kultura hegemonizatzeko leukaken aukeraz. Nola ereiki estatuak kultur batasunik gabe, euskal mundua minoria garen honetan, lurraldearen zatirik gehienetan. Sobiet batasunean, Jugoslavia hoian, zer gertatu zen, zer ari da gertatzen Belgikan? Homogeneizatzeko populazioa ez dute lortu, eta Belgika ez da egitea portukoan. Sobiet batasuna portu zenean, badakik usenean portu zen. Bertako nazio linguistiko-kulturaletatik. Eta Jugoslavian bezain beste. Ez dira ezkerraldekoak alde batera joan eta eskuinaldekoa beste bat. Baizik eta joan dira Estoniarrak Estoniakin eta Lituaniarrak eta
eta gainerakoak, ezta? Eta bestean ere, Serbia eta Gorregarri finalak duiko dukete zer ikusien. Bat hori, bigarren bat, dobre monek bari begira eta pixka bat fito gizaten zikun, ezta? Estonia, Erbeneak eta Finlandia hartu ditut gure antza daukatelako. Litekeka da. Galdetzen da, edo zertu da gaur egun Eskozia eta Katalunia ere badaude, ez da, olatu horretan, ez da, eta Euskal Herria ere badirudi olatu horretan egon daitekeela. Zeinen antz handiago daukaguk Kataluniarena edo Eskoziarena. Galdera impertinente jamarrak izan dituzke. Baina nik Estoniaren Eskoziaren antzeko hau ikusten dut Katalunia. Eta tamale ez da zoritxarrez ez dakit esango dio zuen Eskozia beste mutur-muturrean dagoela, ez da? Eskoziak ekarriko du hizkuntza bere lekura independentzia lortu gara. Euskal Herriak bere alakoan independentzia lortuta ere automatikoki Kataluniak izan ditzaken aukerak ukiko ditugu. Beraz, lehen atera da tema hori, ez da inbeste azaltzen ponentzia eta baina gauri atera da. Estatuak badaukar kudeatzeko, arautzeko, sortzeko eta babesteko politikak egiteko aukera, ez da? Galdera da, ze koertzio modu, ze derrigortasun modu jar daiteke estatutik, populazioak, alderdi objektibo eta subjektiboetan onarte izan, eta ber gure egoeran eta estatu politiko bat berehala sortuta, batetik gu boterean baleunde zazpi provintzietan, ze koertzio modu jartzeko prestegu ginateke. Ze aholkuak eta besteak, ez dozaten ez naiz gutxi ezten ari, hagin izin da, ze koertzio modu jartzeko prest gaude, euskal kultura kasu honetan, euskera kasu honetan horrega egiteko zen. Eta lako hori bada, prest baleunde, estatuen martxan jarritekoan koertzio modu horiek martxan jartzeko, galdera da, boterea daukagun lekuetan, gaur egun, ze koertzio modu aplikatzeko moduan gaude, nahi dugu. Nik uezin, nire fakultatean, nire ikasleek, zure UPV-en, zure fakultatean, zuen ikasleek, euskaraz egin dezaten, ze koertzio modu jar daiteke. Jarri behar da. Ezek iruditzen aldera txalda, izan dut, te eredua instituzionalizazio prozesuan onartu baldin bazen, zergatik onartu zen, aldez aurretik, botere hegemoniarik gabe, aipatu diren hainbat arrazoiren gatik, bultzatuko garen da gero, herri hegemonetik, martxan jarri zirelako, eta formatu zelako, zein mantentze, zein murgiltze eredurik daukienez, emaitzak eman ematen zituztela, eta hezkuntza legea A, B eta D eredua jarri ziren, eta ez dakit momentua da ez den, horren, bertzen bat balio izan duen duzuen balio izan, nik aposta egin duke, D eredurik lehenago martxan jarri izan ez balitz Euskal Herrian, instituzionalizazioen egin, etzela etorriko D eredurako ez daukera ere, daukagun egoera egitea. Bai, Katalunia, Euskal Herria, inmersioak, mila gauza daude, baina datu de homo linguistikoak ikusitea, transizio garaian zertarako datua zeuskatik Katalunia eta zertarako datua den Euskal Herria, eta zeretik jarri zen te eredua, iruditzen zait. Beraz, azkenean boteriak azotan egiten duela da, lortzear dagoen zerbait arautu. Baina, eginda ez dagoen zerbait martxan jarri, zote zaten sekula gertatu ez denik. Baina gure bezalako kasuetan, zotorri importantea da bezan. Beraz, botere linguistiko kulturala handiagoa izatea, nazioagoa izatea, horren alde borrokatzea, lurraldetasunaren planoa ahaztu gabe jarraitzea, botere linguistikoa botere politikoaren gainetik jartzea, ez dugu ikusten estatuaren lehentasuna, egon garen minoria, haren minorizatuago bilakatzeko balazia bihurtu litekenik.
bakoitzako gakoa dela, ez da. Estrategia politikoen sinkronien arabera egin behar dudan zen euskal nazio linguistikoak polo bietan zatituta, edo diskurtso propio bat behar du ere baitatik. Hori da nire dukaren, egon pekarri behar duen galdera, ez dut horretaz ikusi, baina irute zait, horrengo ziklorako, horrengo ziklorako diot, hogeita marrurteko zer honetan, ziklo bat baino gehiago hau gaur ere, baina laro bitik gaur egunera bitartean, abertzaletasunaren zatik eta sartu gabe gainerakoetan abertzaleak ez direnen eta hori ere hortxe dagoelako. Baina hemen sektore batek Marikarmen Garmendiaren gatik izan dituenak, eta beste sektore batek Txitarnegiren gatik izan dituenak, norbait komodo gani badago tesitura horretan horrego horretan badoktetan, ez dut uste ondo abiltzanik, nazio linguistiko kulturalaren ikusmuntunik. Eta uste dut nazio linguistiko kulturala osatzeko Mari Carmen Garmendiak eta Jose Luis Alvarezen Parantza bilok egin dutela lan handia. Askotan, elkarren atean mutur jabili baldin bari gara ez. Horrogo debaterako gai lan egin duzu ere. Aurkatzen dizuet, Jose Mari Sánchez Carrionen La historia vista desde las lenguas y la lengua versus las lenguas vistas desde la historia y la historia vista desde las lenguas. Senda máxima lehenik batu gara. Estatu politikoak sortu horretik, komunitate linguistikoak baseuden. Estatu politikoak desegiten direnean, gure ingurune hurbilean gutxienez, berri doben nazio linguistiko kulturalean arabera banatzen dira. Beraz, dialektika horretan, hizkuntza kulturak estatua zein dan zeinen aurretikoa eta zeinek irauten duen ez duen irauten, beraz, berriro behar, botererik gabe zen bat hizkuntza desagertu diren, ez dugu esan beharrik ere. Eta botereari esker zen bat hizkuntza hogei garren mendean aurrera egin ahal izan duten, ez da horretaz zalantzarik. Baina, maximal bat bat dago hor. Hizkuntza dira estatuak aurretikoak, eta estatua desagertzen direnean hizkuntza geratu egiten dira. Bigarren bat, erantzukizun kolektiboaren eta erantzukizun publikoaren arteko dialektika jartzen duten egin. Eta borra bat edizko ez da, horregun beste Andoni Izagirre beste lankide batek estatutuaren seme alabez hitz egiten du ez da. Estatutua jaiuz, estatutu egin zenean jaiuz zirenez, abertzaleen seme alabez. Ze diferentzia dago, belandaldi, bi belandaldi hauetan ez da. Hori ja egiten dute instituzioak, euskal kulturaren aldekoak daude horan. Hare hau, Gipuzkoan ere, leku gehien txuletan, euskararen kulturaren aldekoa daude. Nahi duenak sortu eta kontsumitu dezak euskal kultura. Zer gehiago egin behar dela? Lehen fitu behipatu dukte bek, nebari izan ditzen da denboraldi batez, erantzun kolektibo eta erantzun izun publiko. Bistan da, onda bat legeak edo lebekek, gero eta mailuan, batik ebekoa, zertzen denean, ebek ez da Euskal Herria ez hori txanez. Ebek zenbat elebakarrak eratzen diren orain dikere, zenbat elebakarrak eratzen diren orain dikere, ebeken, eta badak ego izkuntza bati elebakarrak eratu edo ez eratu, hor mundu bat zertzen dela ez da. Hene, noana, Quebecen, Parti Quebecoa eta Parti Liberal txandak darabiltzen da. Parti Liberalek botere hartu duenean, zelan zegoen gizartea frantsesarekiko. Parti Quebecoaren aurretik zegoen erantzukizun kolektiboa, edo erantzukizun kolektibo hori jada pasatuta politikara eta Parti Liberal etorri denean, erantzukizun kolektibo hori Parti Quebecoaren bitartez bideratu baldin bada ere, Parti Quebecoaren bitartez eta Parti Liberalaren bitartez sartzen da beste dialektika modu baten erdian kulturarena. Eta nahiko gauzetan Parti Liberalarekin atzera egin ditut dutela badakiko guen etorri dira berriot ikusiko dugu zer egiten dute. Beraz, konsensuarena, debilikaren lehenago, esan nire bera da, gure kasuan, etorrek izan ikastoletara adibidez, ez dari balio duen, duela hogeita hamar urte ikastoletan zer erantzukizun zegoen
eta gure egun zer erantzukizun dagoen, publifikazio edo zer publiko izateari ekin dionean, erantzukizun kolektiboa haunditu da murriztu egiten da. Gure abezalako egoera batean, estatua bere ala lortzeak, erantzukizun kolektiboa haunditu egingo duke, edo txikitu egingo duke, galdetu egiten dut, eta da bate baterako. Baina kezkatzen duten gaia dira, eta ez ditut ikusi debate honetan horretik ateratzen ditut ezan. Beste bai zabat izan dut, profesionalizazioaren eta espezializazioaren gaitza, ez da? Zerbait gauza hori dauzkan profesionalizazioak, esan behar dit ez da, ez da? Eta espezializazioak arloz atlokakoak ere bai. Baina gaitzak ere bai, ere interes taldeen arteko kalkak, eta sinkroniak markatzen dizkigun lehentasunen araberako zerak utopiak eta alde batera dutikak da bat, zan. Ez dakit, luzeko koloak ez dakit basurek tematekin eta desatikoarekin ere zelte den alako bat gertatzen ari. Erantzuk izun kolektiboa izan dena mendeetan zehar kakak janez gaitzan zer egin behar dugun kolektibo gizan. Duela berro eta marrutera arte zen ez da usi publiko bat ere basurarena. Azko zer gutxiago sortzen zelako eta bakoitzak gobernatzen zikulako. Eta azkeneko berrogetan marrotan, publiko bihurtu denetik, enpresa pribatua zartu direnetik, eta zer behar egun nazer bat esateko nik ikusten dudan ez akonean daukana. Erantzukizun publiko, politikoena, teknikariena izango ordez, berriro ere kolektibo izaten abazatu behar dela. Zer zaitasun dago publiko izatetik kolektibo ere izateko. Zaitik lortu du berroren ez denianiko intarra gai batekin. Euroaktibatu dituzte, atzo berlaren egin zen manifestazioan, edo ez, batu biten edo mila eta bostu firmak, edo bazegoen zer bati etekin atera diote oso lan gutxi egin da. Beraz, ez dakit hor, hausi kolektibo, hausi publikoen artean, hausi publiko bihurtzeak, gure abezalako zer bati, egiten dizkio mesede zerren jakinean. Gaitza ere, edo problemak ere, eso, dizkio mekarriko, ez da. Beste bat, Euskal Estatuaren bere alakotasunak orain eta hemen, eta Euskal Gunda Ulesiak eta mehatxoak konpontzen joateko, zein abait baina lekarki guke. Zer dago hemen eta orain gure esku, eskubideen eta erantzukizunaren arteko dialektik, ez da? Lepeate da hori. Zer bat eskubide daukagu, zer bat zer erantzukizun daukagu, ez da? Eta, bueno, guk, eta izaten egin ezin da, eskubide oso gutxirekin erantzukizun ez egu zabortu ditugun. Ez behar beste, baina lortu ditugunak ez ditugu eskubideen gati lortu, erantzukizuna gati baizik. Aurrerantzean, eskubide gehiago izateak erantzukizunean zer ekarriko duen, ez da? Eta, bueno, ez dut hori hemen ikusi, baina batzutan ikusten, ez da, gure eulesia guztiak botere faltari egosten dizkiogula berrala den, ez da? Zagin, porra zelan duan, tamen? Bai, beste, 5 minutu. 5 minutu? 10 minutu, nahi? 10 minutu. Ekarri nire nuke uste duako badukala zerik, ez da, antzeko da zonik, kontxetu garen inguruan, berriro besteko eta estrategiko bat egin doa, laro eta mazazpian egin zen bat, eta bat dugu egin beste bat egin gara dela, bat dugu izo, ziklo bat amaitu dela, oinarteko ziklo bat edo aro bat amaitu dela, beste aro bati batea zabaltzeko, eta batea zabaltze horretan, haber balio duen irudiak, ez da? Ez egin bote, zen abizen egin berarekin ere egin, ez hitz egin dago delako publiko egin kamararen horrean beste bat entorri grabatu da dago horretik ere, ez da? Kontzilioko Iñaki Lazak esate zuen, gure lehentasuna direla gure nizuren, marko politiko, juridikoa aldatzea, hizkuntza plangintza bideratzea, horretarako baliabidea jartzea, eta daugarrena, hori guztiak posible izango badira, herri gogoa berpiztea, herri gogoari iraunaraztea eta hori ez da. Azken orduan isil-isilik nire maite politari ez da, zioen kantuak. Orduan, herri gogoa da aurreko guztiak martxan jartzeko ezinbestekoa, baina bukaren hartzen du. Marko politiko aldatzen dugunean, plangintza egokiak egiteko baliabideak egiten ditugunean, orduan piztuko dugu herri gogoa. Zeritik ez du bat ere jartzen. Herri gogoa piztu dezagun baliabidea lortzeko
horren bitartez plangintzak egiteko eta etorriko da, etorriko dalako botere politiko gehiago izateko ahalmena. Eta berriro beroa, sinkronietara, zein interesatzen zaio, mezu hori izatea gaur eta hemen gailentzen dena eta euskarari iparra markatzen diona marko juridiko politikoaren aldaketa. Edo herri gogoa piztu behar dela garantzak izan ditekin, zeraren nazio linguistiko kulturala erdigunean jarri ezkera. Jarretzen dira zuta. Beraz, bukatzeko gai honekin, eta horrek gero errepaso bat egiteko bizkor, markatu ditugun estrategietara, batxik batzuk aipatu ditu, eta beste batzuk aipatu ditu, eta errepikatu egingo ditugu. Nik hor, uste dut badut, gaur horren gotik nabatera, gari horre, gai horretaz euskera zari garen, eta mundu honetan gabiltzarok galdera, ez da, haber gurea zenbateraino izan behar den, hegemonia bila ari diren lehia horretan bakoitzaren azki multzo edo guk osatu behar dugun multzo gauden tokiako dela. Egin ditugun gozak horretan ditu interesantzen ari, ikastolak ez ditu espeneuek eta ez ertera betzalek egin. Eta zorionez, diferentzia horren dide geratzen zaizkigu arlo batzuk, nun, nazio linguistiko kultural horren haute egon gaitezen bat egiten du. Horiek, areagotu egin behar ditugu, edo aukera politikoen arabera jarretio da dugu bat abesteari genozida, etnozida eta linguizida deitzen. Gu beti, egon, zauten osuna bat ditue, beti pentsatu dugula batzen gaituena, baratzen gaituena baino garantitxoa dela. Eta ez da, simplekeria bat ezatea. Hori gara, eta horren guanaren munduan horregatik izagotu bat dituzte, ez da? Beraz, estatu bat berehala sortzearen alde daudenak, direnak direla euskal kulturaren alde daude, versus estatu bat berehala sortzea lehen esten ez dutenak, direnak direla euskal kulturaren kontra daude, berriro ere, lehia politikoak halako eszenario batera eramango bagintu, azkenen 30 urteetan ibili garen eszenarioan hain zuzen ere, ez dut uste, askorik aurreratuko genitu genukenik, ez da? Beraz, herri borondatea botere politikoaren aurretik badu badu ondo. Bestela, botereak beraz eta berez hori lortuko duela zineztea, zinez gaitzela. Ez du zineztean, estatu bat, bost urte barro izateak askatuko gaituenik, baina konbentzituta botere politikoa oso importantea dela eta metatzen jarraitu behar dugula, eta EAN eta Nafarroan eta Iparraldean daukaguna baina asko zere gehiago behar dugula, baina iruditzen zait, nazio linguistiko kultura hori erdian jarritea horretara ere iritsiko garela. Ero iritsi algarela zinezkarriago beste eta dira. Zorkuneak egin guruko kontuak. Ez da biztutu. Bai. Zein dira? Ez baxan egin balik egin dira konik burulako. Zein da benternikoa? Baina, el martxan zegoen, eh? Itzale da? Ezebost. Ezebost. Ez, bueno, bostan nahi bauzue, batzuk hemen bauzue eta baina bueno, asko zer errazago irakurreko genituzke horretatik, teknologia den. Bai, biztuta hongo, emezkaten, eh? Aspertu inda. Eh? Aspertu inda hongo. Bai, lusoroan ikutu gabi. A ber, igual hau, lotan egon da zena. Hori bai, hori zen, hori zen. Bai, gutxe piztu da. Bueno, horre egin genuen ikerketa
aurreko Maria Jesús Aramburuk eta Beroiko jenteak eskatuta, hau ezakaten kezka bat uste dut ontsi bertan bilduko zigorretxo buruak kezka bera buruko duela, ez da? Jente morgo bat etortzen zein niri dirurila zurentzioetan eta gainerako kontuetan. Nori esan behar dio baiet eta nori esan behar dio dezet eta zergatik. Ez dut uste asko aldatu denek eta haiek itzeik dizuten kolapsoaz. Asko produzitzen da euskeraz, oso gutxi konsumitzen da, egoera kolapsatu da dago, beraz zer egin behar dugu, kolapso horretatik irtetzeko. Gutxiago produzitu behar da, seguk ez daukagu, guztiari erantzuteko eta gauza asko geratzen dira zerean, ez da? Bistan da ez dugula diagnostiko hori egiten, ez da? Kolapsoa gertatzen baino da, gertatzen ari baino da, zerratik ari da gertatzen, ez da? Orduan, batetik eta definizioetan, lehen berpatxik ere zertu du, ez da? Euskal kulturaren definizio batik eta igual gure da bezete bate bat, ez da? Zer egiten diogun euskal kultura, zer inkluyentenean edo zerean egin da ere, euskeratik eta euskeraz, euskeratik eta euskeraz sortzen den kultura da erdigunean jartzen duguna, edo erderaz egiten den euskeraren alde, edo ez dizkuntza batutan egiten den euskeraren alde, denak elkarren pareko dira, bueno, euskaldun definizioarekin eta bestein batekin gertatzen dira, ez da? Eta galdera horren zinplea da, ez da? Hemen gaudenok gertatzen ari den honetan hizkuntza hau ez dakitenak baleude ulertuko ez luketena, hemen badago zerbait hitz bat behar duena edo ez dugu hitzi behar. Euskaldun zehozer izatekotan zer da. Inklusiboki beste luzatu liteke nahi den lekura ino, ez da? Zer da euskaldun, zer da euskal kultura zehozer izatekotan. Ero inklusibo, danak egin diesa joke horrein bezede, baina erdigunean zer jartzen dugu. Euskera, euskaldun terminoen erdigunetik jertzen baldin badugu, zer bihurtzen gara, denominazio horik gabeko zer bat, euskera jakibunok, hitz batean ezin dugu hori definitu, bi hitz behar ditugu. Gari baten baskondado garenekin zer zen. Geroago, basko zer zen ere oso ondo genekin. Gero euskaldunek ere oso ondo definitu gaitu. Ja, ez baskondado, ez basko, ez euskaldunek ez gaituzte definitzen. Behar dugu hitz bat, gure identitatea definitzeko, gure kultura definitzeko, edo euskaldunok gara baskoen azpimultzo bat, euskeraz dakigunok gara euskaldunen azpimultzo bat, eta euskal kultura euskeraz egiten dena da, hemen egiten den euskal kulturaren azpimultzo bat. Zer joko zeleitean jokatu nahi dugu. Bien, orduan, euskal kulturitzako eragile sozialak eta gizarte erakundeak artikulatu bi mailatan, esparru bakoitzaren barruan eta esparru ezberdinen arteko ere orokorrean. Aipatu dugu, elkarte asko daudela, idazleak, besteak, guk hemen hitz egiten duguna da, bai, eta bertsolaritza izan diteke adibide bat, ekosistema moduan funtzionatzen duena. Hau da, transmisioa, sustapena eta jakintza garatzen dituena. Eta uste dugu, lehentasun ezkoa dela, idazleen elkartean, interpretarien elkartean, eta elkarte guztietan, trikitilarietan eta txalapartarietan, transmisioa, sustapena eta jakintza. Hiru garro horiek nola gustatzen dira. Beraz, ekosistemaren bidea. Tokian tokiko gizarte eragile eta eragile publikoen entarrak, norabide berean jarriz, herri eta usoetako kulturgile kolektibo eta sortzaileen konexioa sustatzea. Beraz, ikusten duzuenez, edotoriko gara nazio mailakoetara, baina lehentasun bat emintzik ikusten dugu. Tokian tokiko gizarte eragile eta eragile publikoen indarrak zer berean jartzeaz. Euskal kulturgintzaren belaunaren transmisiorako bidea sortzea. Horrego bi puntuak, Euskal arautuan Euskal kulturgintzaren transmisioa txertatzea ikastetxeen jardun kurrikularrean. Esparru bakoitzean merkatu doituaren parametroak landu, adostu eta modu dinamiko batean implementatzea. Doituarena, atera dira kuotak, atera dira laguntzak, eta bar. Euskal kulturgintzaren edapen edo erresonantzia kutsa antolatzea Euskal Herriko edabide sisteman. Hemen badukagu arrisku bat. Batutan hitz egiten dugu bakarri sortzailez, eta hitz egiten dugu kontsumoaz. Eta sortzailez eta kontsumoaz bakarri hitz egin ezkero, kolapsoa interpretatzen.
kontua da, gure azpigitura guztiak, eskolak, gure komunikabideak, herrietakoak eta nazionalak, euskal kulturgintzaren erresonantzia kutxa moduan zela jokatzen dute. Gu geuk gure eskolatan, gu geuk gure elkarteetan, gu geuk gure ikastetxeetan, euskal kultura kolektibo moduan zer resonantzia kutxa jartzen diogun gehiago kontsumitu da. Erantzukizun publiko bada, erantzukizun kolektibo bada euskarazko produktuak gehiago zertzea. Jakintzaren arloa indartut artikulatzea, euskal kulturgintzari buruzko ikasketak indartzea, bai belaunaldi berrietako gitaritzari begira, eta bai unionetako eragile politiko kulturteknikari dinamizatzeile irakasle eta barri begira. Lehen Iñaki Martínez, Martínez belaunak egin duen inguruko zera, lehentasuna, hemen ere leku berere iristen gara. Euskal sorkuntzaren edukiak internet sarean eta teknologia berrian txartatzea. Oso importantea, hemen gauza egiten du eskema azaltzen ez da. Teknologia berriak balioko digute gertuko harremana baldin badago. Edo gertuko harremana, gertuko igurtzi hori areagotzeko lagundarri izan da zehizkigu. Baina bizitza soziala bukatzen baldin badago. Teknologia berrien bakarrikako zer horrek. Mila klik izan da ere, hobeto gongo garela sinistea, eta bada horretarako bako zerbait ezan, teknologia berri, teknologia berri, teknologia berri gure egitezuan dagoen zerbaitik indar gehiago emango diote. Baina teknologia berrien bitartez, herri zerriko kultur dinamika aberatsa sortu litekenik, ez dugu ikusten, beraz laguntarri bai, baina ez helburu munduan jarrita horren ez da, giza harreman hori da importantea, eta hori hori laguntzen bai doatu ondo. Baina anomia bakarkakoan etxean ibiltzeko balio baldin badu aldian behin floritura zera behinez, horrek ez gaitu ezko zertuko. Euskal Lurraldeko Erdal Komunitatei Euskal Kulturgintzaren edapen kualitzatiko alaraztea eta mundu mailako presentzia guneak lantzea. Bala, enbora baina Euskal Lurraldeko gara euskeraz egiten Euskal Lurraldeko. Eta erdeldunei ematen diete bakarren bezua. Erdedunen gana iritsi nahi bale badugu euskeraz egin ez aparte zehoz egin beharko dugu erderaz. Ze komplejo dukau gure nik ere, erderaz zuzentzeko erdal munduari gure mezua zabaltzen, ez da? Horrezen dira zuen. Oso, gure herri komunikabidetan ez dakit formatu honetan beste batean, baina herri zerri euskal kultura eta euskal mundua gure inpatzeko eta gertuko eredu imitagarriak berrien aurrean jartzeko erdera erabili beharko gula, askoz behiago gure egunerabiltzen duguna baina. Eta beste bat, mundu mailako presentzia, zazpigaren provintzia, eta hori bere, ez dauka dudarik, aurrerantzean, erosten, importantua izango dela, zer ari da gertatzen euskaldunekin, munduko ima bazterretan, teknologia berrik ere munduko dirutorea. Eta gero beste bat, jarri denaren aprobat provokazio dut modua, tabakalera, eta zegoen moduetan. Martxan ez da, eta hori esaten genuen, Euskal Sorkuntzaren agertoki unibertsal iraunkor bat sortzea konen izegula prestigio handiko proiektu kultural eta arkitektoniko batean. Tabakalera irudikatzen dugu, irudikatzen genuen alako bat izan zitekela,